Palestinatik lau lagun datoz Gasteiz aldera, Zumaia eta Getaritik jontani etorri gera. Gainean dauden pianka hoiek, nola espainol zein judu, hanka gainetik kendu nahi eta airean idazten dugu. أنتم كرام الناس يا خير الشعوب، وكيف ما تميل قلوبنا معكم تميل. Usue Alberdi eta Jon Maia bertsolariek, Ahmad Namah, Muhammad Zoabi eta Goela Yuf improvisatzaile palestinarrekin batera bertso saio berezia eskaini zuten aurreko ostegunean Gasteizen Parral tabernan. Askapenak antolatutako elkartasun esturraren barnean. Abesteko bi modun bi hizkuntza bi herri batu ziren, Palestinak pairatzen duen egoera salatzeko. Saioa aurrera joan ahala, hasierako komunikazio estopoak gainditu zituzten, eta bi herrien arteko berdintasunak asaleratzen hasi ziren. Oso ondo, nik uste esperientzia bat izan dela, eta gainera oso alaia, zegu hasieran ez garekin zetonu hartuko zuen, sekula entzun gabe den ez, improvisatzaile palestinarrak nola egiten zuten, eta gauza askotan daukate gurean antza, ez? Kantatzen dute askotan estripilo batekin, baina bai gai tristei buruz, bai gai alaiei buruz, melodia desberdinak erabiltzen dituzte, eta oso gustora. Diferentzia oso ondo. Bada gauza bat berdintzen gaituena, ezta? Eta azkenean gure realitate sozialari ere kantatzen diotela beraiek, kantatzen diogula biok, ezta? Bi herriek. Beste kultura guztitan behar bada, ez da hain antzeko kasua, ezta? Ez diragu bezala bi herri zapaldu behar bada, eta oraingo honetan, niri kuriosoa gintzait, gureen antzeko berso sozialak entzutea, ezta? Sozialak eta politikoak ere bai, eta humorea ere bai, ezta? Antzeko tasun desente ikusi ditu. Alberdi eta Maia bertsolari txapelketa nagusiko partaide dira. Eta euren esanetan, Gasteizkoa bezalako saioek, ez dute zerikusirik txapelketakoekin, haize freskoa direla diote. Beti izate, niretzat bertsoa ez da helburu bat, bere hortan, da bide bat. Eta orduan esperimentatzeko dian gauza guztiak onerako diaz, gaur hau gauza puntual bat izan da, ez? Baina beti familia dizaipatu duguna, zubiak eraikitzea ikusia beste herri batzutan, zer mugitzen dituen, zer motibatzen dituen, zerri kantatzen dioten, hori dana guretzako handia da, eta oso gustora. Haize freskoa gehiago, ezta? Entrenatzeko ez dute balio olako saioek, ezin zara etorri txapelketako txip horrekin eta egin behar dezu momentuari tokatzen zaion, momentuak eskatzen duena eta horrela etorri naiz. Gainera ondo etortzen zaizu pixe bat aireatzeko, hainbesteko txapelketitiz ontatik pixe bat ertetzeko. Osteguneko bertso saioaz gain, beste 11 ekitaldi antolatu dituzte elkartasun esturraren barnean. Elkartasun esturra dago elkartasunez izeneko manifestuan oinarrituta, eta elkartasunez manifestua palestinar hainbat elkartek, berrehun baino gehiago elkartek idatzia da eta nazioarteko herriei egindako eskaera bada. Orduan guk Euskal Herritik lekuko hartu eta horri erantzunez ekarri ditugu hainbat palestinar artista, sindikalistak eta baita ere, eta horiekin egin dugu herri batetik besterako zubila eta baita ere Israeli boikoteko aterki batean. Azaroaren 7an amaituko dute turra, Altsasun, Nafarroan. Altsasuko internazionalista eguna azaroaren 7an izango da guztiaren ginda, palestinarrak eta euskaldunak gehien batuko dituen eguna, olibo landaketa egongo da, poesia irakurketak, egongo dira kontzertuak, egongo dira kirolariak, egongo da, saltza handia, dantzariak, txistulariak, denetarik, eta igual ekitaldi handiak edo erraldoiak egitera baino joan gara ekitaldi polit eta xumeak egitera, kontuan hartuta eta ere euskal artista handiak etorriko direla eta palestina artista handiak etorriko direla.
غياب ورمش العين